Denbora pasatze aldera, hitz batzuen maiztasuna neurtzeri ekin zion, baina ordu beteren buruan deitzea erabaki zuen. Deitu eta hitz egin gabe ezekitzea. Susanak ulertzezan bere berri jaso nahi zuela. Pentsatu bezala egin zuen lehenengoan. Bigarrenean, norbait aterako zitzaion arte itxaroteko erabaki hartu eta arnasari eutxiz egon zen zain. Amaigabeak egin zitzaizkion segundo batzuetan. Azkenean, emakume baten ahots lasaia atera zen, timbre beroa zuena, eta hizkera Hego Amerikarra. Quien llama, esan zuen, behin eta berriz. Quien llama, azentu gozo baten bustiduran irristatuz. Ez zirudien esnatu berria, bat-batean esnatu alegia, ez da urduria ere, eta harrigarria iritzi zionari. Begibistakoa iruditu zitzaion, Susanaren etxean ere egoera ez zela normala. Ordu haietan, normala, Susanak berak edo senarrak izuturik erantzutea zen. Ez beste inork. Eta hotxura bulego dotore batean lanorduetan entzuten direnetakoa zen. H letraren paketea atera zuen zuzenketak egiteko asmoz, eta inkontzienteki hipotesi hitza bilatu zuen, zerbait azaltzeko edo frogatzeko abia puntutzat hartzen den behin-behineko baiezpena. Gertakizunak ulertzeko baliagarria izango zitzaionen bat aurkitu nahian bezala. Oberena, Susana Bartzelonara iritsia zela. Etxean, Diego zain egona bidez zitzaion kalera irten nahi zuelako, eta etzion deitzeko betarik eman. Istant batean ere urrundu ez zitzaiolako. Diego goizeko ordubietan ere haize irtengo zen etxetik oilasko hotza edo izokin ketua morarenean jateko. Telefonoan atera zitzaiona neskame berri bat zen noski.